Pilar Calzada naiz, lanbidez, ikasketaz eta pasioz kazetaria eta komunikazio aholkularia. Eta horren segidan ia bide logiko bezala idazlea ere bai. Denetarik idazten dut, halabeharrez eta baita ere berriro pasioz, astero, 15, hilero eta maiztasun finko batez, aktualitatearekin lotutako artikuluak, iritzi artikuluak, aktualitatea bide dela beti saiatzen naiz nire mundu txikira ekartzen eta hor sortzen zaizkidan gogoetak plazaratzen. Horrez gainera fikzioa ere idazten dut, gehiago etxe barrurako, nahiz eta argitaratu izan ditudan lan horietako batzuk ere bai, eta gustuko generoan poesian murgilduko nintzateke eta hortan ere lan batzuk eginak ditut eta argitaratuak. Esango nuke idaztea konstante bat izan dela nire bizitzan, badakit idazlea eta idazle izatea ez dela gauza bera, baina bide horretan nola edo hala aurrera egiten ari naiz, txikitatik idatzi izan dut, espresio bide naturala izan da niretzat beti idaztea, batzuetan zer pentsatzen dudan ulertu ahal izateko, zer sentitzen dudan azaldu ahal izateko, bereziki nire buruari. Beraz, ez daukat marra gorri bat esaten didana hemendik aurrera edo une horretatik aurrera hasi nintzen idazten, gogoan ditut eta gordeta ditut txikitako idazlan horiek, batzuk irrigarri direnak, baino noizbait idazle izango zen pertsona horren lehen pausu bezala kontsideratzen ditut, beraz betidanik idatzi izan dut. Bai, besteentzat idaztearena nire buruari jarri behar izan diodan halako ariketa edo behartze bat edo izan da. Bereziki nire buruarentzat idatzi izan dut ia beti, eta besteentzat idaztearena etzen pausu erraxa izan. Aktualidadearekin lotutako iritzi artikulu horiekin nolabaiteko gimnasia edo egiten hasi nintzen, eta gero ja fikzio lanak ere argitaratu nituenean besteentzako idazte horretan, hor ja pausu txop bat eman nuen. Gehien kostatu zitzaidan pausua, zalantzarik gabe, poesiarekin, poesia argitaratzea izan zen, baina bereziki niretzat idazten dut, gero zenbaitetan besteekin ere konpartitzen dudan erren. Eguneroko bizitzatik edaten dut, eguneroko bizitza da niretzat inspirazio iturri nagusia. Eguneroko bizitza esaten dudanean da, denok egunero egiten ditugun gauzak, eta gero ni neuk egunero edo maixamar egiten ditudanak, ez da? Irakurtzen dudanaz, irakurtzaletasuna idazteko nahitaezko gasolina da, erregaia da niretzat, beraz, idazten dudanetik, ikusten dudanetik, eguneroko bizitzako paritzen dizkitzun gertakera txiki horietatik edaten dut normalean. Horiek dira nire inspirazio iturriak. Izan daiteke elkarrizketa txiki bat, autobus batean izan dezakezuna, izan daiteke norbaiti irakurritako esaldi bat, izan daiteke norbaiti entzundako zerbait, denetarik. Oso zaila da hori, oso zaila egiten zait, ze genero desberdinak daude, momentu desberdinak daude. Esango nuke nire ohiurak eta nire gustuak pixkat atzera errepasatuta, esango nuke Hego Amerikako literaturarekin badudala mira berezi bat, asko gustatzen zaidala, eta Mario Benedetti bat, Gabriel García Márquez bat, Marcela Serrano bat, Gioconda Belli bat, niretzat ezinbesteko erreferentziak edo izan direla, baina baita ere Bernardo Atxaga bat, Arantxa Urreta Bizkaia bat, Kirmen Uribe bat,
Bueno, esango nuke hor gertuko erreferentzietan oso eroso sentitzen naizela, eta aldi berean beste erreferentzia urrutikoak asko gustatzen zaizkidala. Asko gustatzen zait ezagutzen ez dudan idazle baten lanean murgiltzea, zer deskubrituko dudan ez dakidalako, eta beti deskubritzen dut zerbait. Eta badaude batzuk konstante bat direnak, nahi eta ez nire bizitzan daudenak beti egon direlako, eta badaude gero beste batzuk momentuan arabera maitemindu egiten nauten idazleak. Ez daukat pautarik, edo daukadan pauta oso flexiblea dela, oso malgua dela esan beharko nuke behar bada, ez da? Bai, gauez idatzi izan dudala beti, eta behar bada egun naia bukatzen denean, eguneko zerregin guztiak amaitu direnean, irakurriala idatzi, hor izaten naiz beti batetik bestera pasatzen den horietako bat naizelako, maiztasun finkorik gabe, baino kasu gehienetan impulsoka eta ia konpultsiboki zerbait aurkitzen dudanean. Bereiziki gauez, baino baita ere edozein unetan eta edozein txokotan, beraz ez naiz horretan oso egonkorra esan dezagun. Bai, kanpora idatzi behar horrek behartu egin nauela beste rutina batzuk edo hartzen, ezta? Lan baten zaudenean, ja entrega epe batzuk dituzunean eta bar, orduan bai modu antolatuago batez heldu behartzaio idazteari, ezinbestean. Baino olakoak gertatzen ez direnean ere beti egunero idazten dut zerbait, eta normalean gauez, behintzat hori izaten da errutina edo araua, baina beti bezala arauak salbuespenak sortzeko daude, eta salbuespen asko egoten dira. Gehien kostatzen zaidana da ideiak edo ahotsak deskartatzea, bat aukeratzea eta bat horrekin aurre egitea testuan zehar. Asko kostatzen zait aria aukeratzea, behin aukeratu dudanean uste dut fidel xamarra izaten naizela eta horrekin lotu egiten naizela, baina lehen momentu hori aukeraketaren momentua ez da atsegina. Ez da gustagarria. Behar bada kontziente naizelako ikuspegi bakarra izan behar dudala eta ikuspegi aniztasuna gehiago gustatzen zait, ezta? Eta gehien gustatzen zaidana da amaitutakoan nolabaiteko zirkularitatea aurkitzea. Nolabait ikustean nire burua jaso dudan horretan. Ez beti ehuneko ehunean noski, baina nire burua islatuta ikusten dudanean, nolabait hasieran neukan intuizioa nola edo hala garatu dudala sentitzen dudanean, horrek bete-bete egiten hau. Ez dakit literaturari berari dagozkion ikaspenak diren, ala nire buruari buruzkoak. Esate baterako, Urtximel eta poesia liburua argitaratu nuenekoa gogoratzen dut. Gogoratzen dut nola hasi zen liburua argitaratzeko prozesua, nola aurrera egin zuen, nola planifikatu nuen uda hartan poemategi hori ateratzeko, eta konturatu nintzen, behin egindakoan, azken pausua ez neukala aurre ikusita. Alegia, neukala aurre ikusita behin argitaratu eta gero, horra zaldutako guztiak zure eskuetatik ihes egiten duela eta irakurlearen eskuetara joaten dela. Eta hor bizitza propio bat hasten dela. Zuk kontrolatzen ez duzun zerbait. Asko harritu ninun, momentu horrek eragin zizkidan sentimen kontrajarriak. Bapatean bilustu izan banintz bezala sentitu nintzela, eta hori ez neukala aurre ikusita. Aurre ikusita nuen prozesu guztia, baino ez emaitza. Eta horrek asko erakutsi zidan ikaspena izan zen, ez dakit literaturaren esparruan gero aplikatu dudan, baino bai nire buruari buruz asko ikasi nuen horri esker. Prozesua benetan amaitzen ez den puntu baten kokatu nuenik,
eta ez da egia. Gero jario bat da, eta jario horrek aurrera egiten du zure kontroletik kanpora, eta gaur da eguna noizbait topatzen naizela norbaitek edo esaten didala birua, irakurtzen ari naiz zure liburu hori, eta oraindik sorpresaz edo hartzen dut, ez da? Ze pertsona horrentzat beste ate bat da, neuk irekita neurri batean, baina berak egindako bide baten da asko harritu ninen horrek. Asko ikasi nuen, behin argitaratu eta gero, jaso nuen horrekin guztiarekin. Nahiko anabasa bat izan zen niretzat. Oso pozik emaitzarekin, baina aldi berean oso kezkatuta, berez neuk egindako pausu bat izan zen, baina momentu batzuetan gainera etorri zitzaidan zerbait zela edo pentsatu nuen, ikasteko asko eman zian.